Hala, leina ba. Badu, bai. Sentitzen dut rollo guzti hau jartzeagatik, bi egunetan. Hemendik aurrera ja elektronikoagoa izango da. Hala ere, hala ere, sentitu dezagun. Egin dezagun formula horiekin ariketa praktiko, zentzuzko ariketa praktiko bat. Hor, gardenkitan daukazte. Eskatzen digute, diseinatu edo kalkulatu ze dimensio edo ze geometria izan zezaken, diodo artezle bat, oso tensio inberso altuarekin, esaten digute, VBR izan dailela 1200 voltio. Nahi dugu, horutzainoa, egotea inbertsoan eta gidatu gabe eta erre gabe, ez ezerrez, VBR 1200 izatea. Gainera, gidatzen dagoenean, behar dugun erresistentzia totala, nahi dugu izatea 100 milion ingurukoa, 100 milion, edo 0,1 ohm ingurukoa, balio realak, oso erresistentzia txikian gidatzen dagoenean, tensio bajuekin, gidatuko du pila bat, inbertsoan hau jasatzea nahi dugu, ez dakiz ere egiteko, eta ematen dizkigute silizioaren parametroak permitibitatea, horrelaxe, 8,9 bider 10 ber minus 11 faradio bider zatimetro. Zer gehiago? Elektroiaren karga ere, 1,6 bider 10 ber minus 19 kulon. Unitate normaletan. Eta esaten digute silizioaren ere jasan dezaken eremu elektriko maksimoa. Max SI, kasu enten dela, 300 kilovoltio zentimetro bakoitzeko, edota jartzen badegu metrotan, 30 megavoltio metro bakoitzeko. Bale. Esaten digute, diseinatu diodo bat, edo nola izango zen dimensioak. Bale, pues, aurreko atalan, artezlearen diseinuan dituzuen formula bitatik, edo analisi horietatik, bagenuen formula bat, zein zen, lotzen zigula, VBR eta Emax. VBR eta hau, lotzen zigun formulatxo bat, konzentrazioaren arabera. Jarriko dut berriz. Hau esan. VBR, zan berdin, bat zati bi, bider permitibitatea zati Q, bider bat zati ND, bider Max SI, berbi. Hau ezaguna da, materialaren parametro bat delako. Esaten digute aplikazioaren arabera hau zenbat nahi dugun jasatea, ez gara ailegatu beharko horrutza, eta analisi hontan, behiratzazue guzti hau parametroak dira, eta konzentrazioa atera ezakegu zuzenean bakarrik hemendik, analisi hontatik. Beraz hemendik bakatzen baduzue, emaitza jarriko dute. ND ateratzen da 2,1, itxen, jartzen badituzue gauzak metrotan, 2,1 bider 10 ber 20 metro kubiko bakoitzeko. Gu bagabitza gauza guztiak egiten zentimetro kubiko bakoitzeko. Grafikak ere horrelaxi dituzue, eta hau pasatzeko zentimetro kubiko bakoitzeko, bider bila egitarko nuke, zati bila. 2,1 bider 10 ber 14 zentimetro kubiko bakoitzeko. Hau da beharko genuken dopina. Gogoratzazue, zentimetro kubiko bakoitzan zeuden 10 ber 22 atomo, silizio. Eta hemendik daude 8 zero gehiago, orduen 8 zero zenbat dira. Jode, 10 milioi atomo bakoitzeko dopatzen dugu. Hala ere, hau izango zen. Balio nahiko bajua, zeren ailegatu daitezkea ber 18 edo berre 19. Beraz, analisi guztiontatik, hurbilketa hauen gatik, kalkulatu dezakegu zen dopaketa behar dugun diodo hau egiteko. Praktikan behar dugun diodo hau egiteko. Gero ere, behin hauek jakinda, ze dopaketa nahi dugun, eta ze tensioak eta bar sartu behar dizkigun,
ere zuzenean kalkulatu dezakegu ze luzera behar dugun, dopaketa eta luzera. Orduan, honen formula ikusten baduzu, ikusiko duzu ordezkatu ditzakezuela gauzak, epsilon Q hau eta VBR, 1200, bueno, jarriko dut, bi epsilon, zati Q, eta hurbilketa zen bat zatien ere, oraintxe kalkulatu dugula, bider VBR, maksimo egoera horretan, eta usatzen baldin ditugu balioak ateratzen dira, 80 bider 10 ber minus 6 metro. Berdin, 80 mikrometro. Eta hemen ikusten da, aplikazio praktiko honentzat behar dugun haustura tensio hau, erresistentzia normal bat gidatzeakoan, eta bar, egoera normal batean, begiratzazue ze luzera txikiekin lortu dezakegu intensitateari edo, bai, esi bat jartzea, ez pasatzeko. Nahikoa izan behar da, 80 mikrometro direla 0,8 milimetro. Osea, diodo bat horren txikia, nahikoa da jasateko tensio hori. Intensitateari pasatzen ez usteko. Erdieroalen magia, eta hauxe nahi genuen erakustea ariketatxo honekin. Bale. Oraindik gelditzen zaigu diseinatzea, hau behar dugu lortzea. Orduan, PN juntura batean, diodo artezle baten baldintzan, hau baino altuagoa dela, honek eragiten du horren. Eta hau da, zati luzea, hau da, N materialaren zati luzeena, P-arena orain txikiagoa, nanometroak izango dira. Hori kalkulatu denen ezagen, baina asko ze txikiagoa. Oraindik gelditzen zaigu pentsatzea nola lortu behar dugun erresistentzia hau. Orduen, egoera honetan, horren gutxi dopatuta dagoen ez hau, erresistentzia osoa dago emanda, erretotala da gutxi gora bera, gutxi dopatuta dagoen materialarena. Eta hauxe da, bat zati, Q mugikortasuna, itxoin, ez du jarri behar, bat zati, erresistibitatea, bider luzera, kalkulatu dugula, bider azalera. Hauxe zan, resistibitatea bere formulatzeukan, baina, horrela jarri behar dizuet, luzera, hori haintxe kalkulatu dugu, oso txikia, hau kalkulatzea edo hau ematen digute gure egoera praktikoan, 0,1 ohmio, eta badakizue, hau ere neurtuta dago, oharretan erderaz, zazpigarren gardenkian, badaukazue, grafika hau. Dopaketaren arabera, hementxe. Dopaketaren arabera, resistibitatea. Dopaketaren arabera. Gehiago dopaketzen badugu, erresistibitatea murrizten da. N motatakoarekin bajoagoa eta P motatakoarekin murrizten da, baina altuxo da. P motatakoak erresistibitatea altuxago dago. Orduen, grafika hontatik ikusten baduzue, balio hontako erresistibitatearen balioa, hemen baldin badago gutxi gora bera, 2,1 bider 10 ber 14, ikusiko duzue, hemen ateratzen dela gutxi gora bera, 30 ohmio zentimetro. Orduan, grafikoki ateratzen dugu balio hau, hemen sartzen dugu, eta hemendik, hau ezaguna denez, hau oraintxe atera dugu, hau ere bai, hemendik bakandu dezakegu, ez bakarrik ze luzera behar dugun diodo hori diseinatzeko egiteko, baizik eta azalera. Azalera hau, gure egoera edo ariketa honetan izan behar da, dopaketa horrekin daukagun erresistibitatea, material teoriak emandakoa edo material datu empirikoiek, bider kalkulatu dugun luzera, jasateko tensio hori, zati nahi dugun gure egoera praktikoan nahi dugun erresistentzia. Eta hemen, ariketa honetan, hau ateratzen da, metrotan jartzen baduzue, niri atera zait, 24.000, bider 10 ber minus 6, metro berbi.
metro karratu, eta hau zentimetrotan jartzen badugu, 2,4 zentimetro karratu. Edota, hau egin dezakegu, lauki batekin dela 1,25 bider 1,55 zentimetro. Osea, zentimetro terriko eta loditasun edo lodiera honekin, egin dezakegu diodo bat jasateko 1200 voltio. Erdieroaren magia. Osea, 80 mikrometrokin bakarrik jasan dezakegu 1200 voltio. Bale, ariketa hau izan adibide bat ikusteko dimensio erreal hauek nolakoak diren, ze txikiakin lortu ditzakegun aplikazio praktiko hauek. Beste adibide azkar bat egin dezagun, zener diodo baten egoera edo aplikazio praktiko baten ideia. Adibidea, hau azkarrago joango nahi. Zener bat nahi dugu hau oso bajua izatea. Bere aplikazioak hortxe egiten dutelako lana, hortarako delako. Orden, zener batean suposatu nahi dugula, kasu honetan, 5 voltioko haustura tensioa edo zener tensioa izatea. Teorikoki ikusi dugu, hemen ez dugula hau egin beharko. Suposatu dezagun, bi harrikoxkorrak, PN junturaren bi harrikoxkorrak, berdin dopatu behar ditugula. Orduan, hauek ekuazioetan simplifikatzen dira. Ez dut egin behar dena, da bakarrik. Orduan, ja bakarrik datu hauekin, eta hemengo material egin datu horiekin, bakandu dezaket N, berriz hemen, hemendik. Bueno, formula hau ez, bietan dagoena, N bakandu dezakegu, permitibitatea zatik U bat zati VBR bider max SI berbi, eta niri hemen atera zait, hemen atera zait, 10/17 zentimetro kubiko bakoitzeko. Bera, konparatzazue. Hemen, 10/14, hor 10/17, 1000 aldiz gehiago. Zen errori egiteko eta haustura tensioa 5 voltiotan izateko. Azkarrago igotzeko hor daukagun eremu elektrikoa. Eta kuriositatez orain hemenengo luzera hori kalkulatzen badego, LN edo LP bi luzerak berdinak izan behar dira, LL edozin. Kasu honetan, hau erabiltzen badugu, formula geratuko zitzaigun horrela, bi permitibitatea zatiku bat zati biene, berdinak direnez hori biene geratzen zaigu, bider VBR, eta hau, ateratzen zait ez dakit ondo egin dudan, baina, bueno, nik jarriko dizu. 1,6 bider 10/-8 metro. Eta hauek dira, hau izen badira. Oso gutxi. 0,6 nanometro, ez? Edo 6 nanometro. Oso gutxi, nanometro batzuk. 1,6 bider 10/-2 mikrometro. Ez dakit 6 edo 0,6 nanometro. Oso txikiak. Nanometro pixkatu. Bai, bueno, naztu naiz. Ez dakit zenbat nanometrotan lortu ezakegu hori. Orduan oso txikiak, oso resistentzia txikiekin zeren oso dopatuta daude. Eta metxe daukazu ideia ze dimentsioekin gabitza lanean.